Sasa, Eibar Txerrindulari taldeko kirol zuzendaria, nola planteatzen duzu aurtengo denboraldia? Kalendario aldetik eta lehen urteko oso kalendario antzeko egingo dugu. 34 itzulikin eta Kopa Espainiako beste 34 saioekin. Eta dakagu aurten bai ekipo oso gaztia, uste dut 6 edo 7 fitxaje intugula, eta planteamendua lehen urtetako berdina izango da ez. Txirrindulari gaztiei lagundu, lehen urtekoak eta kategorian abera sentatzen dien, eta gero ikusiko dugu bakoitzen nola di joan, baina karreran ikusten uzten gehan. Zein txerrindulari jarraitu beharko ditugu hurbilenetik zuen taldean? Pentsatzen dut bai Aritz Seinek karrera pitxukunakin posible zitula, eta gero ikusin berrez, batugu txirrindulari gaztiak kapazitatea handiakin, gero ikusi beharko dugu bakoitza nola sentatzen den kategoriara eta ikasketak eta dena nola eramaten jun, baina ikusiko dugu denboraldian zehar abertzen destakatzen dut da zenek ez. Taldearentzat urte hurren berezia, Eibar Klub Deportiboak 1 urte betetzen dituelako, gainera arratera igoera antolatu behar dezue berriz ere. Bai, hori da ez, urte berezia guretzako, arropa aldaketa izan dugu, eta ikusiko dugu ehungarren urte horrenek zekartzen digun. Gorka Arruti, Eibar Txerrindulari taldeko txerrindularia, bigarren urtea Eibar taldean, nola planteatzen duzu urtea? Urte politxo bat izateko esperantza daukau, beste aurrera pausu bat eman, eta hoxe, aber zehateatzean. Nola joan da negua, zein helbururekin hasten duzu? Negu politxa indeula iruditzen zaigu, eta urte politxo bat iteko esperantzakin dago. Taldea berriz ere berritzen da, urtez urte berritzen da, zuk iazkoa ezagututa, aurten zailaketa ikusten dituzu? Aurten gazte desente etorri dira eta nivel honeko etorri dira, así que, aber zer erakustuen eta esperantzakin. Personalmente ez helburu? Ez dago helburu garrigan, baina leheno esan dizuten bezala aurrera pausu bat eman eta aber aurren ibiltzeko aukera daukon. Taldearen izaera beti borrokalari zen hori ateratzea da, iesaldiak bilatzea eta horrelako protagonismoak. Bai, gure helburua beti hori izango ezta. Eskapatan iesalditan sartu eta zehozero itzalima, aber. Mikel Irigoyen, Eibar Txerrindulari taldean, talde berria duzu aurten, nola aurkitu duzu talde berri hau? Talde polita badugu, jarranta. Nik uste aurten euro nomor dugula. Talde oso gaztea, baina bi eliterekin, baizu Telmo, monta ezberdinetako txerrindulari asko. Batugu hori, nahiko harinak, gero baita Telmo eta Tasio sasi ordekanta ibiltzeko puta madre dago, eta nik uste nahiko talde polita dentako. Aurreko urtean arte, Alatorre taldean ibili zara, Eibar taldeak ze berri eskaini duzu? Talde bat nahiko serioa egia aranda, oso ondo prestatua dago, dentako. Gazte asko, beraz, zuri tokatuko zezu pixka irakasle lanak egitea, Esperientzia, eman barko, pixkot. Nola planteatzen duzu zuk pertsonalki demoraldia, zein helbururekin? Alik eta hobekin ibiltzea, egia aranta. Eta lasterketaren bat lasterketaren bat fijatuz gero? Espainiako kopak eta itzuliak. Sorte hon. Eskerrik asko, Jorge.